Minen Altuna naiz, Zita Alzheimer Fundazioko neurologoa eta ikerlaria bertan egiten dut lan, eta gure helburua azken finean Alzheimerren gaixotasunaren inguruan informatzea da gizarteari. Eta ez bakarrik Alzheimerren gaixotasunari dagokionez, baizik eta narriadura kognitiboari orokorrean dagokionez. Adinarekin, narriadura kognitiboa zein Alzheimerren gaixotasunaren arriskua asko areagotzen da, baina ez du esan nahi adin bat izateagatik benetan narriadura kognitiboa izango dugunik. Narriadura kognitiboa da gure aurreko gaitasunak okertzea, memoria, arreta, hizkuntzari dagokionez, baina esan nahi du beti gaixotasun bat dagoela atzean, ez? Eta azken finean garrantzitsua jakitea noiz pentsatu behar dugun gaixotasun bat dagoela, eta noiz pentsatu behar dugun ez dagoela gaixotasun hori. Azken urteotan aldaketa asko egon dira, eta mesede handia dago edo asko lortu dugu goiztiarki diagnostikatzeko gaitasunari dagokionez. Eta datorren urteotan espero dugu urratsa handi bat egotea tratamenduari dagokionez. Izan ere azkenengo 2 urteetan Estatu Batuetan 2 medikaziok aprobazio kondizionala lortu dute, Alzheimerren gaixotasunaren baitan, goiztiarki diagnostikatutako pertsonetan, benetan gaixotasuna moteltzeko gaitasuna erakusten hasten dielako. Espero dugu Europar Batasunean urtengo urtearen amaieran edo datorren urtean agian informazio positiboren bat izatea, eta garbi izan lortu ditugun urrats guzti horiek ikerketari esker izan diela, eta hortarako benetan bolondresak behar ditugu ikerketarako, eta horretarako ezinbestekoa da ikerlariok eta sendagileok ikerketa alde neurrian gizarte guztiari hurbiltzea eta informatzea.